Bueno, arratsalde guztioi eta eskerrik asko hemen zeraten guztioi. Hasteko eta behingoarengatik, kanpaina honetan berrikuntza nabarmen bat izango dugu, bat, eta den suetena behin betiko izango dalakoan, berrikuntza importantea da, eta handi berean horrekin, dakarrik bezala, baita ere, hemen hala nahi izan duten alternatiba guztiak presto eta presentatzeko moduan izango dira. Bi berrikuntza importante. Baina hori baino gehiago, bada baita ere. Ze elezio mota izango ditugu? Rekorteen elezioak. Hemen, debatean zer daukate aldarri nagusiek, zenek gehiaurrek rekortatu. Hori da aukera. Alderdi sozialistak rekorteak eta PPkoak gehiago. Diferentzia hori da, ez dago besterik. Eta hemen guk aurkezten dugu. Alternatiba honek, beste proposamen ezberdin batzuk jartzen ditu mahai gainean. Bat, iraunkortasunaren politika. Iraunkor behar du, ekilibrio sozialean, gizarte gintzan, enpleoa sustapenean, ingurumenarekin, eta gainontzeko gizarte ekilibrioa lortzeko borroka horretan. Hori da sostengarritasuna eta behar duguna. Gaur aldarri nagusiek hori ez dute bermatzen. Rekortea jarri dizkigute, konstituzio aldatzeraino. Inongo konsultarik egin gabe. Eta azkenean ikusi duzue, bate konsulta bat proposatu duenean, ze eskandaloa montatu da. Herriari beldurra diote. Eta momentu honetan, gai hori mahai gainean jartzeko garaia da. Herriaren konsultak beharrezkoa dira. Eta kaso honetan baita ere, eta ez egin dituzten bezala, aldaketak inongo konsultari gehiago. Horregatik diogu, alternatiba ezberdin bat, maigainatzen degula, kanpaina osoan zehar esate joango era, pausoz pauso, ze proposamen konkretu egingo ditugun gure proposamena eta gure alternatibo maigaineratzeko, eta horren baita ere, herritarrei eskatuko dugu, aukera egin behar dela. Aukera da, rekorten alde bozkatuko duzu edo herriaren eta gizartearen aurreratzearen alde, zenen alde egin behar duzu. Hori da galdera, herritarra egin behar diguna, herritarra eskatu duena, eta aukeratu egin beharra dago. Edo rekorte eta rekorte gehiago aukeratzen duzu, edo alternatiba aukeratzen duzu, gizarte gintzako lana aukeratzen duzu. Hori da kuestioa. Eta hau da, Izquierda Unida Ezker Batua, Ezker Anitzak proposatzen dizuena. Guri boto emateko eta alternatiba bultzatzeko. Gure garaia da. Besteena igaro diren garaia dira eta gurea da etorkizuna. Beraz, Ezker Anitzari botoa. Eskerrik asko.